izan da nola doala Xabi Lermek erremondu Toby Freeman, indartu, Kementxu hausi du eta bigarrengoan edo hirugarrengoan ailegatu dola iruditu zaineri, ez? Antxe da Fishek pasatu dolari eta Tudela bai. Entxegua, nina hartzeko modua gainera. Azarrela Toroso, Toba Izparmental, hartzaiaren lan egiten, baloia zabaldu Ramuntxoren drop saiakera, eta bai, barrera. 3 puntu gehiago. Hau izaten zan aztetan. Eriko, Ona! Pasazindu, Matias Tudela pasea, Iñaki Kuiadene. Gerotzen Uztartzean baloia Ordiziarrentzat Freemanek hartu du baloia Gira eta bira Hor da Xabi Lerma Hondik ere 5 metro falta zaizkio Ordiziari baino baloia kontrolpean du Jokaldia landu egin nahi du Damien Joy sartu da Freeman orain 2 metro falta hori ere ez, baloia pasea Corey Simpsonek kinu batera Damiani eta Etxegoaga